Bilboko aireportua Loiun dago, Bizkaiko hiriburutik 12 kilometrora. Bi aireportu berdin ez badaude ere, badaude aireportu guztietan komunak diren elementuak. Adibidez, terminala. Loiukoa bere forma arkitektonikoagatik Uxoa Goitizenez da ezaguna. Bidaiarien joan etorria gertatzen den lekua da terminala, eta han egiten dira ontziratzeko izapideak, ekipajearen kudeaketa eta segurtasun kontrolak. Plataforma aireportuko terminalaren ondoan kokatzen da, eta nolabait esateko, hegazkinen aparkalekuaren baliokidea da. Hor igotzen eta jaisten dira hegazkinetako bidaiariak eta ekipajea kargatu eta deskargatu ere bai. Bilbokoak 2 plataforma ditu eta nagusiak 6 pasarela. Aireportu guztiek dute errodaje pista. Errodadura ere deitzen zaio eta hangarrak eta terminala lurreratzeko pistarekin lotzen dituzten azpiegiturek osatzen dute. Aireportuko elementu nagusia noski pista da. Bilbokoak 2 ditu. Horien neurria orografiak baldintzatzen du eta bertan lurrartuko duten hegazkin handienen tamainaren arabera eginak daude. Eta guztia kontrolatzen duen gunea kontroldorrea da. Hegazkinei lurreratzeko eta aireratzeko prozesuan laguntzeko gunea da, eta aireko zirkulazioa gainbegiratzeko lan horiek aireko kontrolatzaileek egiten dituzte. Hau da, egunerokoan bizitzen duzuen giro, ez da? Giro soinua esango dugu, ez da? Bai, hori da. Bueno, kontrol dorrean gaude, toki berezia, baina zer egiten da kontrol dorre batean, horrela labur. Kontrol dorrean hegazkinak edo hegazkinen mugimenduak kontrolatzen dira. Eta baimentzen zaie mugitu ahal izateko edo ez. Gutxi gora bera esan da. Hombre, gero guztiek ordun berdinean iritsi nahi baldin badute, orduan hori ezinezkoa da eta sekuentzia bat egin behar da eta batez ere lehen ez dakit, kredoa edo da segurtasuna. Zenbat kontrolatzaile edo langile izaten zarete normalean hemen? Txanda bakoitzean sartzen gera 3 pertsona. Neguan, Neguan hegazkin gutxigo daude, lan gutxiago, baina udan, iazko udan hasi ginen egun askotan 4 pertsona sartzen. Beraz, aste santutik aurrera lana. Noski, bai, aste santuan berez gainera hori programazioan 4 sartuko gera egun potenteetan. Zer egiten duzu edo, zein da zuen lana? Bueno, zu hegazkinean sartu bezain pronto, ateak itxi eta behin prest dagonean, pilotoak deitzen du dorrera motorrak martxan jartzeko. Baita ere, ze irteera edukiko duen, ze bidaiarien hegazkinek instrumentu bidez egan egiten dute, orduan eman behar zaie baimen berezi bat, baina ezarrita dagon irteera mota bat egiteko. Eta radarran ze kode erantzun behar duen, gero pantailetan agertu dadin, eta horrelako informazioa ematen zaio hasieran, martxan jartzen dira motorrak, eta gero prest dagonean mugitzen hasten da. Orduan, inorrez balin badago, lehenengoa joango da pistarantz, eta bestela, besteen atzetik, edo hori da, txandakatuz. Pauso bat daude, ez da? Bai. Lurrekoa, eta gero korpilak lurra ukitzeari uzten diotenekoa. Esango genuke beste espazio zati bat. Zerua eta lurra kasu honetan puska ezberdinetan zatitzen da. Orduan, kontrolatzaile bakoitzak ardura dauka puska horretan
kontrolatzeko eta puska horretan gertatzen denari buruz, bere gain hartzen du ardura. Kontrol dorreko lana bi ataletan banatzen da beraz. Ikusi dugun dorreko kontrolatzailearena alde batetik eta hurbilketa kontrolatzailearena bestetik. Azken honek, hegan dauden hegazkinen ardura du, lur hartzear daudenena eta aireratu berri direnena. Iruditan Bilboko aireportuan lur hartu behar duten 3 hegazkin ditugu. Hurbilketa kontrolatzailearen lana da, horien arteko distantziak eta abiadurak neurtzea eta kontrolatzea. Hegazkinen lur hartzen segida bat antolatzeko elkarri traba egin gabe. Bilboko kasuan kontrolatzen da, gurpilak altxatzen direnetik, 5.000 metrotara dela guk oinetan lan egiten dugu, 14.500 oin. Eta hortik goraia kontrolatzen da Madrileko kontrol zentrotik. Esan duzunez, fase edo pauso ezberdinak daude, ezta? Baina zuke ez zaudete bakarrik beste aireportu batzuk inguruan daude. Hori da. Eta hori ere, horrek lana zailduko du. Gainera Bilboko kasuan inguratuta gaude, ekialdetik Donostia. Hego ekialdetik Iruña, hegoaldetik Gasteiz eta mendebaldetik Santander. Oso gertu dauden 4 aireportu daude, eta noizbehinka Biarritza doazenak ere pasatzen dira hemendik eta lana ematen dute. Hegazkinak ez ezik aireportuetan era askotako ibilgailuak mugitzen dira. Hegazkinak mugiarazten dituzten horiek, gurpildun eskailerak, zerbitzuetako kamioiak, merkantziak igo eta jaisteko plataformak eta abar. Ezaugarri desberdinak dituzten eta abiadura desberdinetan mugitzen diren ibilgailuak dira. Hala ere, mugitzeko espazio bera partekatzen dute. Aireportuak espazio bereziak dira eta zirkulazio arau propioak dituzte. Aireportuan zehar mugitzeko arauak ikasi eta gidatzeko ere, baimen berezia behar da, ohiko gida baimenak ez du balio. Trebatu eta praktikak aireportuan bertan egitea ez da erraza. Hegazkinek lehentasun osoa dutelako, zailtasun horri aurre egiteko, Bilboko aireportuan simulagailu bat dute. Hor kanpoan dagoen mundu erreala Bilboko aireportua, hor barruan irudikatu duzu, ezta? Berdin-berdina. Berdin-berdina dago, bai. Hori dena grabatu genituen, argazkiak atera genituen, bideoak, dana, eta hor dana agertzen da. Benetako kopia, virtuala. Virtuala, baina benetako kopia da aireportuko. Agertzen dire hori finger guztiak adibidez, edo ikusten ditugun marrak edo koloreak, eta hori guztia da, letreroak, gauza guztiak hor agertzen dira. Irudikapen fidela esango dugu, ezta? Hori da. Itxuraz auto txiki bat dirudi simulagailuak. Martxan jartzean mugitu egiten den oinarri bat dauka. Volantea du, ispiluak ditu, martxak. Formatu handiko pantailak ere baditu. Autoko leihoak bezalakoak gidaria inguratuz. Izan ere, gailuak Bilboko aireportuan gidatzearen esperientzia erreproduzitu nahi du, ahalik eta modu errealenean. Simulagailua aireportuan zehar mugitu behar duten langileek erabiltzen dute, helburua delako gidariak trebatzea eta hegaldi eremuan zirkulatzeko duten gaitasuna ebaluatzea. Horregatik simulagailuaren gela berean kontrol postu bat dago, irakasleak simulazioa planifikatu, gainbegiratu eta aztertzeko.
Asuntua da, aireportuan gidatzeko, baimena berezi bat dekogula. Badaude arau batzuk, ezberdinak ez dire errepidean bezala. Mundu errealekoak hori bai badaude, baina barruan baditugu hori beste arau batzuk bai, ezta? Eta hori guztia ikasteko badaude ikastaro batzuk, teoria ikasi beharra eta, baina gero bai praktika batzuk egin behar dira. Zer gertatzen da, pistan adibidez lehentasuna hegazkinek daukate. Orduan hori pista libre usteko erabiltzen dugu simulagailua. Nondik mugitu, zelan, ze baimenak eskatu behar dire eta ze arauak bete behar dituzun. Ez da? Simulagailua auto bat bezala erabiltzen da. Eseri, segurtasun uhala jantzi, martxan jarri eta listo, bagoatz aurrera. Zer non gaude? Hemen gaude terminal alboan, norteko terminalean edo. Espilua hori da, begiratu bat dugu, zemetik bai autoak agertzen dire. Eta hori da balio duen, ez da mundu errealean bezala ikastea. Hori da. Arauak, seinaleak eta desberdinak izango dira. Arau bereziak daude, adibidez, hemen badaude marrasko, kolore ezberdinakoak eta bakotxak bere sanaia du, adibidez? Adibidez, hemen sartu gara, ontxe bertan sartu gara hegazkineko parkin batean. Hau adibidez, hau marra horia, hau esateko hegazkina emetik joan behar dela. Hor hegazkin bat ateratzen da. Ziko diogu ez da? Lehentasuna hegazkina dauka eta gainera distantzia bat eduki behar dugu hegazkinagaz. Hemen adibidez ezin gara gelditu. Arrasto gorri horietan. Horiek libre utzi behar dire. Hegazkina hor geratu da. Doa, seinale gehiago lurrean. Plataformatik irtetzen ari gara, hemen ja sartuko gara, maniobretako gunera sartuko gara. Eta hemen sartzeko baimena eskatu behar dugu dorreari. Deitzen dugu, Torre de Papa 4 en Puerta Alfa 2, permiso para entrar en rodadura tango. Gaua imini digute, holan bebai ardiak ikusten asko. Hemen adibidez ikusi dugu ardatza horia dala, baina gauez, hobeto ikusteko eta urrunetik ikusteko ardiak ditu. Eta ardatzeko ardiak berdeak dire. Gero ja, hortik urdinak ikusten ditugunak, hori dira alboko argiak. Zenbat denbora, batez beste, ematen du jendeak gidabaimen berezia ateratzen? Badau ikastaro bat, zigora bera, aste bitan ateratzen. Pistara sartzeko zorian gaude, ez dakit probatu nahi dozun. Bueno, probatu, hemen istripuak ere virtualak izango dira. Virtualak dire, bai. Hortaz lasaiago. Segurtasun nuala, beti. Garrantzitsua. Simulagailuak aireportu osoan virtualki mugitzen ikasteko aukera ematen dio erabiltzaileari. Baina ez da horretara mugatzen. Egunerokoan gertalitezken egoeretan jar dezake eta ikaslea. Euripean, belainoarekin gidatzen, gauez edo egunez, zirkulazioa intentsitate desberdinak eragin ditzake eta baita arazo mekanikoak ere. Amigo, mundu errealean bezala. Eta orain ematen du, gurpila zulatu dela. Gurpila eta zer egin behar dut orain? Gelditu eta deitu, laguntza eskatuz. Zapalduta? Bai, zapalduta. Aizue, gurpila zulatu zait, que tengo un pinchazo. ¿Qué hago? Socorro. Geldi egon eta gurruari deitu. Hori da, garabia etorriko da orain zure bila. Pues esperar a la grúa. Orain lasai ari zara esplikatzen, baina zu horregoten zarenean, estres puntu bat izango da, ez da? Bai, egunak badaude eta momentuak ere bai. Bai. A ber, oso segurua da sistema, baditugu alarma pila bat eta ondo lan egiten da, baina estresa ez dizu inorkentzen, noski. Izan ere, oso bitxia da, esan didazu, 2 ordu egiten duzu segitan jarraian, baina gero beste ordu bete legez hartu behar duzu atxerena, ez da? Hori da. Baliabide teknikoak esan duzu, ez da? Radar
radarrak, radio laguntza, mila gailu behar dira zuen lana burutzeko, ez da? Bai, noski. Azteko hegazkinek beraiek behar dituzte hainbat radio laguntza, jakiteko non dauden, orain satelite bidez ere erabiltzen dituzte, baina garai batean lurretik bidaltzen zen seinale bat irrati bidez, eta horren bitartez bazekien hegazkinak nun zegoen eta nondik nora joan behar zu. Hori beraien aldetik. Eta gero guk hegazkinak ikusi ahal izateko behar ditugu radarrak lurreko puntu ezberdinetan jarri, hegazkinek bidali behar dute seinalea radarrei, radar horiek bidali behar digute mezua guri, gehi irrati komunikazioak egiteko pantalla horiek. Eta esan duzu, ura radarra... Ez, hori da bor bat. VHS, Omnidirectional Radio Signal. Orduan, bidaltzen du seinale bat non dagoen adieraziz irrati bidez, orduan hegazkinak jasotzen du frekuentzia jakin batean, nun dagon radio laguntza hori eta zenbat distantziara dagoen. Esaten dio hegazkinari, orduan hegazkinak badaki zen orantza jarri behar duen horra heltzeko. GPS puntu bat bezala. Bai, holako bat, bai. Eta gero laguntza gehiago lurra hartzeko, ez da? Apuntatzeko esan. Bai, hori da. Hor antena badago, txurila eta gorria hor goruntza doana, eta beste pista horretan ere bai, eta hori dira ILS, Instrumental Landing System, osea, lurra hartzeko sistema instrumentala. Orduan, horrek jartzen du hegazkina, seinale baten bidez, pistaren ardatzarekin bat, gehi esaten dio ze aldatz edo ze pendientetan jetxi behar duen. Erakutsiko diko duzu nola egiten duzuen lan bertatik bertara. Bai, lan poste horietako bat. Hori da. Informazio ezberdina daukagu, pantalla ezberdinetan, lehenengo hau haizearen informazioa da, hauek zefiroak dira. Garrantzitsua hemen, ez da? Bai, erabat. Hegazkin bati lur hartzeko, baimena ematen zaionean edo aireratzekoa, beti eman behar zaio haizea momentu horretan. Momentu horretan dago haizearena. Eta batez ere, egun haizetsuetan etengabe eman behar zaio haizea. Hori da, bai. Normalean, konfigurazio nagusia edo preferentea hemen izaten da itsasorantz ateratzea eta Durangotik sartzea hegazkinak. Baina, haizea gurutzatzen denean edo hego-haizea jartzen denean, sartzen dira itsasotik eta irtetzen dira Durangoraka. Txorierrin gaude. Baita ere. Txoriak ezakit hemendik ikusten dituzuen, txoriak ikusiko dituzuen, baina zuen radarrek ikusten duten. Bai, jarri zuten hemen radar bat hori detektatzeko, eta informazio hori gehien bat erabiltzen du fauna kontrol horretaz arduratzen den pertsonak. Baina hemen aurrean dugun hau ere oso garrantzitsua da, ez da? Zer da hau? Hau, hegaztiak detektatzeko radarra da. Hegaztiak? Izan ere, hegaztien mugimendua batez ere, konkreto esateko hegaztien mugimendua. Geldi daudela ez ditu detektatzen. Bai, baina gutxiago, baina guri interesatzen zaiguna da nola mugitzen dira, nola. Arriskua direlako, arrisku iturria. Bai, batez ere handiak. Honek, 10 kilometron dabiltzan erradioa dauka. Erradioa dauka, eta altuera? Kilometro batekoa. 10, bai, horren inguruan, 12 horren inguruan. Demagun putre bat edo putre batzuk detektatu, ez? Dituela radar honek. Zer egiten da? Zeintzu dira pausoak? Lehenengo gauza, dorreari abisatzea. Eta dorreak abisatzen du pilotoi. Ibilbide horretatik datozenak adi egoteko. Izan ere, txorierren gaude, ez da? Horrek esan nahi du zerbait hemen zer mugitzen den airean. Hemen, badauzkagu txoriak urte osoan, baina horrez gain hemen daukaguna da migrazio bide bat. Orduan, udaberri hasten denean edo udazkena hasten denean, hasten dira ikusten txori batzuk iparraldera edo hegoaldera mugitzen direnak. Honek ze informazio ematen dizen, non dauden? Mugimenduaren, hegaztien mugimendua, baina bai bereizten du hegazkiak 3 taldetan, eta baldintza izaten da tamaina. Baina gero jartzeko guk egiten dugun lanan, guk behar ditugu bereiztu txikiak, ertainak eta handiak.
hemen izan da, momentu batean egon da ardura putreak ikusten ditugulako, batez ere, Derio, Zamudio, Lezama alde horretatik, Urkiolan daukagu kolonia bat, eta orduan hor ikusten badugu flujo bat dagoela, edo mugimendu bat dagoela, abizatzen badiezu pilotoi beti egongo dira prest. Hori da, bedaukate beraiek beste gauzak egiten dutela, ez dakit, argiak eta horrelako neurria dauzkatela horren aurre egiteko. Baina orain honekin askoz ere errazagoa, ez da? Honekin orain daukaguna da, hemendikan ikusten dugula, Zamudian, Lezaman gainean dagoena pasatzen, eta zein altueran dagoen pasatzen. Hegazti handiak eta batez ere, hegazti migratzaileak kezka iturri dira aireportuetan arazoak eragiten dituztelako. Bilbokoa ez da gutxiago, eta hegaztiak uxatzeko belatzak erabiltzen dituzte. Aireportu inguruan dabiltzan hegaztiak uxatzeko hegaldi bat egin ostean bueltan da. Eta badaki saria jasoko duela, janaria lortzen du egindako lanaren ordainetan. Kaixo, bueno, zu aireportuko langilea, baina hau ere bai, ez da, belatzago, ez da? Nola du izena? Hau, Mertxe. Mertxe, eta plantilla edo horrelako asko dituzu, ez da? Bai, 30 ingurun. 30. Bai. Espezie eta tamaina ezberdinetako belatzak dituzte, eta GPS bidez kontrolatzen dituzte. Harrapari hauek, aireportura inguratzen diren hegaztiak uxatzeko trebatzen dituzte. Bakoitza bere espezialitatea du, ez da? Bai, bi espezialitatea azkeu. Batzuk adistratzei dugu oso gora juteko, egaberak eta uxatzeko, guk erakutsi behar dio belatzai oso gora juteko. Bakizue, munduko animalik azkarrena, halkon peregrino, belatza hundia da, ez? Orduan, beraie baliatzen die bere veloziadekin, ez? Orduan, gu erakusten dien, 200-300 metrota igotzen, hor ja, benetan, egaberak sentitzen du arrisku, Hori da, altaneria deitzen dana erderaz. Gero beste modalia bat izango zen, lehen osan dizutena, egan, baina, bueno, ez debe zerretakatzen. Eta beste modalidade bat dago, erderaz esaten da mano por mano. Da, atake bat bere atzetik. Eta hori teduren kaioekin. Gazteleraz, halkonero edo falconero esaten zaizue euskaraz belatze zaintzaileak. Bai, bueno, falconeroa. Gauzak gehiago ere egiten duzu, ez da? Ba, azkenien gu gea fauno kontrolatzailea. Normalien gu ibiltzea belatzakin, baina, bueno, zuge bat sartzen baldin bat terminalian, guri ditzen digute, aseriak sartzen dira barrura, lehen hori sartzen zian basurdiak, orkatzak. Eta hori guztiak kontrolatzearen ardura zuen. Claro, arriskua sortu dezakien edozein animali, gure lana da. Hauek ez dira galtzen, beti bueltatzen dira nagusiaren gana, jabearen gana, ezagutzen zaituzte. Erakutsi daude, eta aparte, lehen esan dizutena, hemen GPS bat ipintzen diau, da demora guztien kontrolauta da geu. Mertxe adibidez, hemen hasi genuen, ondala 2 urte, bi era daude adistratzeko. Bat, gurasuk azte be, 3 edo 4 hilabetetan, eta ja, guztiz desarrollauta honin, zuk atatzen dezu kaiolatiken, eta horri hilabete bat onberdezu, bera konfiantza ematen, zurekin jaten ikisi berdu, zuri beldurra galtzen, baina hauek daude gurekin hasita txikitatik. Zuek zarete haien gurasoak. Gurasoak, bai. Baina hauketuko pixet, guzteko. Haupa, Mertxe. Hala. Kameran. Eta hemen beste bat. Bueno, eskerrik asko. Hala.
azken egaldi batean ikusi nuen jendean mugikorrak berehala pizten zituela lur hartu orduko, edo aireratu baino 5 segundu lehenago. Zuei eragiten dizue jendeak mugikorrak erabiltzea? Bueno, guk hemen ez dugu sumatzen, baina pilotoek hegazkinetan bai, interferentziak eduki ditzakete, esan dugun radiolaguntza hoiek, seinale bat bidaltzen dute, bai satelite bidez edo irrati bidez. Orduan hor tartean sartzen baldin bada mugikor baten seinalea, informazioa ez da hain fidagarria. Beraz badu arrazoia, izateko arrazoia, bai, noski, ez, garrantzitsua da. Airean ere bideak daude, ezak niri irteten zaite zeruko autopistak, ez da? Bai, errepideak badaude zeruan. Antolatuta dago. Bai, egoten dira nahiko txo hegoaldetik iparraldera, eta gero baita ere ekialdetik mendebaldera, eta hor puntu batzu badaude kritikoak, gurutzatzen direnak eta horrela, baina hori dena oso segmentatuta dago, sektorizatuta. Bada, orain, proiektu bat Europako aire espazioa berrantolatzeko eta optimizatzeko. Batez ere da mugak ireki alizatea eta aerobide horiek zuzenagoak egin alizatea. Horrela, ez dakit, espazio aereo bat inguratu beharrean, zuzenean joan daitezen hegazkinak mugak desagertaraziz zeruan, eta horrela denbora aurrezteko eta jasangarriagoa izateko ere bai. Hegazkin gehiago hartu ditzan sare horrek hortara bideratuta dago? Baita ere, bai, hori onartzen du azkenean bide zuzenagoak egiteak, azkenean jende gehiago sartzen da, eta bai, egia esan trafikoa goruntz doa. Bai, hori ikusten duzen. Bai, urtetik urtera gero eta gehiago daude, eta noraino helduko den, auskalo. Gustatu egiten zaigu. Egan egitea, bidaiatzea, eta ez dakit, bai. Oso ondo, Idoia, eskerrik asko. Zuei.